Gernika Lumoko udalak zeharretako estalgi barria inauguratu du. Azpiegitura honek 658.000 zazpiren euroko inbertsioa izan dau eta 1.500 ikasleri egin dio mesede. Hain zuzen ere, hemendik aurrera ikasle guzti hauek zeharretako estalgi barria erabili ahal izango dabe, batez ere ez bustitzeko. Asteburuetan eta arratsaldetan egongo da zabalik estalgi hau eta esan behar da, ekitaldian, Jose Maria Gorroño Gernika Lumoko alkateaz gain, Lointe Gernika Bizkaiako taldeko jokalariak egon direla. Hain zuzen ere, alkateak hitz batzuk eskaini ditu, eta ostean, Lointe Gernika Bizkaiako neskak, umetxonekin barreak eta jokoa partekatu dabe. Hain zuzen ere, partidu txiki bat jolastu dabe. Horrez gain, argazkiak eta autografoak egiteko denbora ere egon da, eta ostean, txokolatinak banatu dira. Proiektu honetan parte hartu duen teknikoeri, biergineri, izartegi enpresari eta arte eskolakoari. Berekan kirol instalazio edarrak eratu die, horreku frontoie estalitxe eta oinen dugu gradak, Saski badeko kantxak estali, ize 1000 metro karratu eta futboleko kantxa. Duko niri instalazioari hau, proiektu aurrera atateko, genitzako ilusio handize, gogoa, eta oin, enbidana da, ondo erabili eta disfruten. Da honek instalazioa dire, danok disfrutetako, ez batzu bakarrik, danontzako. Eta nik eskertu geur hemen egotie Aritz Zeharra, Allende Salazarreko zuzendarize eta Irati Harrien Zeberaltube ikastolako zuzendarize. Eta bebai, etorrire Lointe Gernikako jokalarizek. Karo, hau instalazioa martxan emintzen eta umieri ilusioa emoten. Gazamitza Gerardo Cantina, presidentieri eskertu, berak emotez fasilidade guztizek, beran ekipoak gaur hemen egoteko. Eskerrik asko, Gerardo. Bueno, Irulan berba yo creo que tenemos unas buenas instalaciones de calidad, un buen frontón, y ahora casi 1000 metros cuadrados cubiertos para practicar el baloncesto y además una nueva cancha de fútbol. Bueno, lo que hay que hacer es darle un buen uso y disfrutar de estas instalaciones. Y esta inauguración fundamentalmente, deciros que se hace porque el equipo Lointe Gernika se ha prestado a venir aquí para que los niños y las niñas de Gernika pues practiquen más deportes. Beste barik, eskerrik asko. Eta guk deku harturie honek instalazioak danon hartien ondo gestionetie eta ondo disfrutetie. Beste barik, eskerrik asko. Bueno, gauze bat astuzat, nik eskatu notzan Jo Mikel Roman, kipu, nik antxinierik ezetzen dut, berantzize beti egon da saski baloien barruen, ikastolan, Zeberaltuko ikastolan be irakaldi esan, eta esan notzan berak gure badeu, hori erdera sake donor ezetzen dana, eta esan notzan baiet, eta hemen dao, eta berak ego deu sake. Eskerrik asko Jo Mikel, eta, bueno, amengo historien barruen, oinarte egon zara, eta hemen aurrera bebai.